Beatriz Otxetoren arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Espaldiko. Bai. Rosita zen buz dau. Ongi dau, ahordun dau. Bai! Beitu, hori daukau. Bai. Eta nor datorratzen, nor izango da? Ez dakio handikan, 5 hilabete galditzen zezkio. Iepala. Bai. Bueno, beste bat gehiago familian orduan. Hoi da. Ze ondo, ze bolilla. Izena pentsatzen naizote? Ez dakite mengo norbaitean izena patuko diogun hor nabile. Bea, txorienekon batena, ez da? Bine behar dugu arra edome den jakitea. Bueno, Emea bada erresa izango duzu. Bai, ze ba. Bueno, aukera bakara. Oin bertan, lantalde, bueno, Monika etortzen danean, Monika behizaten da. Bitu, Monika bada izen politxa. Lierni, baita. Mirari. Lierni behi baten zu Lierni. Monika bada, ez izena gehiagola Monika? Ez que horrela zire hautatzen izan. Ez nola dizan. Zuk egin baduzu oiuka izenarekin. Baita. Bueno, zu pentsazazu, Lierni! Ez dakit, ongi galditzen naz. Haio! Haio? Monika? A ber, pentsatu, Monika ez luzea, ez hau da, zera, izatxakurra moduan, ez, izenak izan behar du, motza eta deitzeko gero, ez? Bai, eta gaina erosoa deitzeko, eta bestelakoan pentsatzu, eta gero herrikoerek ere entzungo dute hoik, eta ez dakit, nire senarra, lehenengo 3 ardire, patu intzion, kus eta klan. Denak xuri zielakoan da. Pentsatzu, ni soro erdian, kus, klan, bazkaltzera! Gaizki, arras gaizki. Hortaz, ongi pentsatu behar da dena, Lehenengo, aizoe, gaurko eguneko, doendiken 5 hilabete ditu, pentsatzeko, eta ez dakite. Lizazon esango zuten, ze aira, esaten kukus klan buia baten da. Nuzik atea dira, hauek. Ba, ekizune, zen arren gauzek. Bai. Bueno, Slow Food eskola, Slow Food, baserrio, nola ditu aldiegu zuen proiektu bai? Bueno, guk hasi ginen, 2009 urtean, da fundazioa, Ultzama fundazioa deitu egin. Hortikan hasi giren, gauzak ikusten, eta zertzegoen eskaz, eta zegertatzen zen horre, hiri parte hortan, eta orduan baserri eskola sortu ginen. Jendeak gure oparitu egin zizkun animalia asko, beste batzuk berreskuratu, beste batzuk gaixorik, beste batzuk olakoak, eta ekarri gintu, eta horrela sortu egin genuen Ultzama baserri eskola, 2013 urte hortan. Eta eskola hortan zer erakusten zuen, zer da, ze eskaintzen du eskola horrek? Bueno, eskaintzen da, baserrian, betiko baserrietan izaten diren animaliak, nola ekoizten den, zer ekoizten den, nola zaintzen ditugun animaliak, zer jaten duten animaliak, zer ateratzen dugu animalietatek, eta barazketatik ere batzen eta. Eta hori, nik beti pentsatzen dut, Euskal Herrian nik uste dut baserriakiko niko hurbiltasunero badaukagula orokorrean, eta bai imaginatzen du, Bartzelonako bat, Madrid o Londreseko norbaitek, ez dakit, pixkat hori, galdute izatea, ez jakitea, baratzekoa nola dien, animaliak ez ezautzea, baina Euskal Herrian ikusten dira horako... Hori pentsatzen nuen banik. Ni baserri ezautu bai izan dut, bai? Eta ni pentsatzen haien zer dago eskaintzeko hemen, ez jende guztik jakin izanko do. Ez da ere. Ez, Ze ikusi izan duzu zuko? Bueno, ez jakintasun ikagarria. Ikusi izan ditugu, gure baserri eskola etortzen, eta makineken, bakizu fan bildelako jolas hori, baserriko jolasa dena, ardi alde batera bestera, ekoiztuzak izare egiten dena, esnea jetzi eta oik makinan, jolasten baserriko bisita bitartian, pentsatzazo. Hola gabiltza. Eukian ardik eta behiak eta jeisteko aukera gainera, eta makinan nahi jo. Bai. Nahiko baitute makinetan hiltzea, besta, eske usai txarra dao, eske hotza egiten do, eske lokatza daukat horrezak ize, aizen, nazka, holakoak izaten baikera. Bai, hori eta hemen, badago baita hemen, Bai. Bai, ezkurrena, hemos nacido para ver 11, esaten gana. Berak lehen esan baitu, jendeak ez baitzaio gustatzen, sukaldaritzan hiltzea eskuken. Pentsazazu orduan animalekene? Gutxiago. Oida? Gutxiago. Hor, bueno, anedokta bat, gaina bere egunean kontatu zion, da gaur gogoratu digu, hor nola emakume batek, heldu batek aldetu zion, ez? 2 behi horietatek zeinek ematen du esne gaingabetua. Ni pensatzen nuen broma atzela, hortan nik gelditzen zen zur eta lur, esatzen, ez da gen, aber non dago kamara okulta, ze gertatzen den, binez ez, egizko galdera zen bai.
Zer esan zen nion? Bustana gora badauka, ez gain gabetua, bera badauka, osoa. Ai, ez nintzen olako izan bino, bueno, ni... Gogua, bai, ni behitzat. Ni hongo banitzen hor, sirikatuko nion. Pues mire, señora, betxo, adarrak segun nola euskan beraka ba, ez gain gabetua, goraka dituenak horreko osua eta erdizka, semi. Emate mandua. Bueno, ni apuntatoko, urrengoan, gertatzen balin bada ere, berriz ere, hori erantzuteko, hori bota. Botzeko.